Alde erantziz. Ring ring hello, ring ring hello. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Egoitz, esadazu zuri bizitzan gauzak egitera inspiratu zaituen pertsonaren bat. Osea, hola esan da ematen du aginteran, ez dela. Osea, esan barezut bat. Izan gabere, esan barezut bat. Ez? Lehenengo badera, Egoitz zer modu zaude? Eskerrik asko. Lortu dugu lehenengo, osea, bigarren demaldiko azken atalean, galetza genuinoki zer moduz nago. Nago bastante ondo. Egia esateko, uztaila bukatzen ari da, eta nago kristongo bakin ja abuztu heltzeko, zeren horrek esaneko du eguneko nago laporretan. Eta zentzu honetan, esatea nago, inspiratzen den persona bat dela lanarekin bukatzea eskatzen duen persona bat. Hau da, lana suntxitzea eskatzen duen persona bat. Horrek inspiratzen dizuri? Ba, bueno, nik nahiko referente esango nuke nitula. Inspiratzen naun pertsona bat, ez dakit, baditut... Osa, haineto etortzen zaizkit igual artistak eta lako gauzak, urrutiago daudenak eta hola. Ba, ze, izparringen eta den bait? Bai, bueno, gaur egun sare sozialetan. Bueno, zuk ez zuletzen izparringia? Ez dut inoiz ziturarik izan egia esan. Bueno, ba, gara badago, naizan ezkero. Gara badagoela irakurtzeko. Gara badago, badago. Bai, eta hori agertzen da jendea. Igual gure referente zanetekena. Ez? Bueno, harkatu mozun dizute. Inspiratzen hauten pertsona bai izan, un bituta gaina, entzuten gaitu. Unibertsitate garaian Josi Igmaz izan zen eretzako nahiko irakasle inspiratu nindun hainbat bai, gauza itea eta bai izan zen hola zeo zer mugituzuna nire barruan. Bale, ados. Nik uste, entzun dutela persona hortaz asko, baina zaitela norden noen dikan. Bueno, gero, bai. Bai, igual bizaz badakit. Beak ezagutzen zaitu. Bale. Begia. Santzenean. Bueno, gaur inspiratuko dituen pertsonen inguruan beste ditzengo dugu, baina baita gauza asko gehiagotaz ez amets? Bai, bueno. Maite Diarte teknikan azkenengo aldiz eta muixon handi bat, Maite. Eta amets eta Egoitz mikroen alde honetan, ongi etorri alderantzizera. Trying to cross a canyon with a broken limb. You were on the other side like always, wondering what to do with life. I'd already had a sip, so I reasoned I was drunk enough to deal with it. You were on the other side like always, you could never make your mind. And with one kiss, you inspired a fire of devotion that lasts for 20 years. What kind of man loves like this? Bai? Zua. Jendeak ezagutu horretan gustuko du. Xarma berezi badu, genesekoa hori. Erakargarria guztiontzako, ez bereziki modu sexual batean, erakarpena sortzen duen izateko modu batean baizik. Azkarra da, zu baino azkarrago dela sentitzen duzu. Zuzenean hitz egiten dizunean, hain sentiarazten zaitu berezi. Ez ditu denbora asko eskaintzen ordea, txiki sentitzen zara bere zirkuluan. Baina hain da garrantzitsua zure aldean, behin lagun batek aholku bat eman zizun oso gozoa dirudi bere inguruan zabiltzanean. Baina zabaltzen duena ez da zukurezko gotoia, arma sarea baizik, eta zu bere harrapakina zara. Zein kaltegarria, inbidia. Saiatu nintzen ohartarazten eta ez dakit ongi egin nuen edo zuen helduleku bakarra apurtu nuen. Esperientzia zurbildu nahi nuen, nik ere sinistu bai nuen harentzat berezien aintzela garai batean. Bere joku maltzurren dinamika ulertzeak denbora luzea eman zidan. Promesa hutsak, berezian nintzela esan, baina gero ni existituko ez nintz bezala jokatu, eta beste hainbat. Erotuarazi eta gero, niri errua bota arrazoirik gabe haserretzen nintzelako. Karisma, xarma, erakargarritasuna bere oskola ziren. Eta denbora luze baten ondoren, benetan begitara begiratu nuenean, maskaratik harago, iluntasunarekin besterik eritzen topatu.
Saiatu nahi zoartarazten, baina ikusi ezin duenari nola erakutsi harago dagoena. Bueno, amets, usten dut, egin dugun sarreratxo honekin ja intuitzen dela, ez? Badagola hemen persona bat, zeinak gauzat ikusten duen, baina egiten ez da dagoena baizik eta gian beste zerbait gertatzen da bilatzen, ez? Eta gaurko kartan, horren inguruan itzengo dugu besteak beste, baina gaurko karta baitare badijoa lidergoaz, badijoa denboraldi oso honetan ikusi dugun bezala suaz, badijoa sormen kolektiboaz, badijoa ekintzaz, antolaketaz, komunitateaz, arriskuaz, karismaz eta zergatik ez, inspirazioaz. Baina guzti honetan sartu horretikan eta apur bat, karta ezagutzeko, beti bezala karriko ditugu bi karta, ez? Rider Waite Smithen proposamena eta gero Dismaite Hort Taroteko proposamenak, bai? Vale, Rider Waite Smitheko bastoien edo makillen erregea, nolakoa da? Bastoien erregea tronuan eserita agertzen da, jarrera irmo eta sendoarekin. Ez, boterea eta lidergoa diraziz, ez? Ikusiko dugu hemen pantaiako atzekalde honetan. Erreak gorri laranja koloreko tunika bat du jantzita, ekintzaren eta pasioaren simbolo moduan ulertu daitekena. Gainetik kapa berde eta hori bat darama, eta kapa horrek arrabioa ditu, suaren simbolo direnak. Eskuineko eskuan makila bat dauka, makila bat eusten du, eta bastoien makila edo makulua bizitzaren sua eta sormenaren simboloa ulertuko nuke dela. Bere begirada, esan dezaku errai honek begiratzen duela urrunera, ez? Aruntz zuzendurik dago. Eta honek etorkizunari eta ekintzari begira dagoela adierazten du. Hau da, norabidea marrazten dabil, bai? Hau da, badauka, intentzioa dauka norabide bat. Tronua paindu dagoen dago lehoien irudiekin. Agian beste ikartetan ikusi dugu arrabioa, eta mera hartzen da baita ere lehoia. Lehoia hau ausardiaren eta boteraren eta nobleziaren simboloa da. Eta bastoien erreak lidergoa zuhurtasunez eta ausardiaz gauzatzeko duen gaitasuna azmarratzen du. Eta gero ja, kartaren behekaldean, lurrean, arrabio bat ikusi daiteke. Bueno, nabil esaten arrabia, baina igual gogoratzea arrabia dela salamandra bat, bai? Zeren bestela ametxek ez ditu lertzen. Bai, ametxe bakarrik. Broma da. Eta orduan, lehenengo aldi ikusten duguna arrabia bat bizirikan, soltea. Eta honek baita ere bere esana izango du, hau da, agian ja ez, bere energia horren puntu, edo ez, suaren energiaren puntu gorenen gaudenaren simbolo gisa ulertu dezakegu, ez. Erregea eserita dago trono baten gainean eta atzealdean zeru argi eta garbi ikusten ez dago lainorik ez ezerrez. Eta horrek argitasuna, ikuspegi garbia eta lider argi baten gaitasuna adierazten du. Karo, gaur orain hartuko ditun ezagarri guzti hauek bikartan dira karta zuzen agertuz gero. Hori da. Bai. Vale, bain pasa daitezen Dismaite Herteko proposamenera. Vale, ze ikusten dugu karta honetan. Hasteko taben agian atentzioan baten duen zerbait da, bastoien erregaren karta honetan lider gisa hartzen dena emakumea dela. Eta honek hitz egiten dugu, badakizu ez, kartea, baraja osoan zehar agertzen dira maskulino eta femininoak dien energiak, baina ez dira gorpuzten zehazki, gorputz har eta emeetan. Bai, horia ikusten da karta honetan emakumezko bat hartuz lider gisa. Hori da, eta zalantza bat imaituzu lehenengo denboraldian osoan esplikatzen dugu. Hori da, dituzu eta bost atale eta bai, batez ere lehenengotan, hasi emperadorea ikusten eta ulertuko zuen osongi. Bai, eta dagoen beste gauza interesante bat da, ez dagoela tronorik. Hau da, boteraren simbolo tradizionala izango zen tronoa ez dago. Bai? Badago makilitxura hartzen duen adarra, berak hartzen duena, eta nolabaite berak errege honek lurraren eta naturaren erdian hartu du bere lidergoa. Hori esaneko luke. Hau da, ez dagoela eserita trono batean baizik, eta berak beste leku baten hartu dela boterea, ez? Eta berak hartzen da harri baten gainean eserita. Bai, uste dut. Borobil baten moduan. Osea, bai da alare harri bat eta uste dut, ez? Eserlekuak badukala hemen, gaina justu enperadorean uste dut komentatzen genula, ez? Tronua ez dela, edo kasu honetan ez, eserlekua ez dela zerbait komodoa, ez dela lasaina, osea, badago ardura bat, bino, pixkat, egoitzek esaten duen aritikan, ez? Aldatzen da simbologia eta aldatzen da horrekin ere esan naia. Bai, hori da. Berak ere bai zuzenan behiratzen dio karta eusten dagoenari, zuzenan behiratzen dio. Eta behira hori esan dezakegu dagoela konfiantzaz betea eta inguruko
paisairen parte dela transmititzen duela, ez, hau da, osotasun bat dela. Eskuan, esan bezala, makil bat dauka, adaska biziduna dela pentsa dezakeguna, zeren adar txikiak eta hosto bereak ateratzen daizezkio adar honi. Hau da, bizia ere bai, hor dauka, eta baita ere da sormenaren eta azkunderaren ikur. Bastoi hori lurrarekin kontaktuan dago, eta horrek lidergoa praktikotik eta oinarritik ulertzen duela adierazten du. Bera aurrean, egur metatxo bat dago, sua daiona, hau da, sute bat dauka ez, aurrean. Eta honekin esan dezakegu adibidez, komunitatearen idea ekartzen duela. Suaren inguruan batzen den komunitatearena, ez? Badauka gaitasun bat arketipo honek komunitate hori egikaritzakoa, ez? Izaterena hori egikaritzeko lider bat. Sua ere bai, sormenaren eta ekintzaren energia gorena izanguritza ekartan eta ez? Como beti bilizan geha demoralde osoan sua zitzaiten, eta da espresio como argiena eta ez, como energia osatuena esan dugun bezala. Kartonetan interesantea da, badaukala erregearen buruan koroa bat, bai? Korotxo badauka txikia dena. Eta simbolikoki, hori, erregetzaren edo ez, lidergoaren zea hori ekarri nahi duna, baina esan daiteke baita ere lidergoa aginte huts bat ez dela ulertarazten duela hemen. Hau da, ez da nik koroa daukat eta ez da baizik eta ekintzek osatzen duten lidergoa, ez zen beste simbolikoki zerbait izateak. Eta boterea, hau da, lidergoa izateren boterea, barneko segurtasunetik eta ingurukoekin duen loturatik sortzen dela baita ere esan daiteke ez. Eta atzaldean zer dauka, mendixak eta paisaia zabal bat. Bai, basamortua ematen du, ez? Bai, hori da. Izan daiteke estatu batutako, ez, kainoi handien zea hori, eremu hori ez. Karriz, nolabait, ekintza eremu irikia eta ikuspegi estrategikoa dagoela, ez donatzean. Eta lurretan denetan, ibileal izateko noski, oinetan botak jantzia ditu. Eta salamadratxo bada. Eta arrabio dago, hori esan dizun. Bukaeran dago, eskubian beran, esango nuke erragari begira dagoela. Bai, nintzen ustez zutara. Buztakit. Bueno, zutara, ez da gertuko duntaz. Bai, beste arrabio eta agertzen da, baita ere aurrekotan ez da gertu horren argi, ez agertzen da, esango nuke pajean, agertzen dela dismait jerteko azaltzen da, bai, bino marraztuta ere, eta erreginan ere bai. Bai? Bai. Vale, bueno, pues hemen jagertzen da bizirikan, bai? Hau da, ja, energia propioz bizi hartzen duen simbolo hori daukagu. Bai, hemen, bueno, ikusten dugu energia bezala orduan, bastoien erregea bai dela, ez? Lidergorako gaitasuna daukan pertsonaia bat, izan daitekela, ez? Pertsona bat bezala ikusi dezakegu, gure inguruan dagoen pertsona bat esan dezakegu, hau da, nahiko bastoien errege, gure, ez? Bizitzen edo bere lanean edo dena delakoan, edo izan daiteke pertsona baten alderdi bat, ez? Badaukala horretarako gaitasuna ere. Hemen bai aipatu behar da, eta aipatu ditugu, ez? Lau gorteko kartetan, erreginak eta erregeak bi energia desberdin simbolizatzen dituztela, tradizionalki esan izan da, ez? Erregea gorago dagoela, edo horrela interpretatu da, baina gaur egun esaten da, bai energia gorena bai dela, bai erreginarena eta bai erregearena. Eta hemen sartu gintezke ere beste debate batzutan, ez? Zer den energia gorena, erreginak ere lidergoa izan dezaketen, hau da, nola simbolizatzen duen lidergoa erregeak, lidergo hori den lidergo eramateko modu bakarra, hau da, agian erreginak izan daitezke beste lider mota bat ez dena horren beste aurrean jartzen dena, eta badaude pertsona batzuk edo irakurketa batzuk esan dutenak hain zuzen ere gorteko kartetan energia osoenak erregina diela. Iritsiko gea bino batzuk esaten dute adibidez kopen erregina dela gorteko karta guztietan osoena. Okerrez banao. Kopen erregina zela. Hortarako hirugarren denboraldi entzun marko dugu. Hoi da, baina orekatuago ote den edo, ez? Erreginaren energia erregearena, baina erregeak daukan ardura hori eta lidergotza hori ze puntutan den egonkorra edo orekatua. Eta orduan, bai dira pertsona, hauek ezagutu ikusi ditzakegu hainbat tokitan, ez? Izan daitekela ditugun lidergo eredu argiak, izan daitekela lanean, gure laguntzaretan, gizarte mugimendutan, eta gaitasun hori daukatena, bai jendea biltzekoa, gauza baten alde denak enfokatzekoa, beraiek ere, ez? Talde izaera hori denei sinistarazteko gaitasuna daukatenak, eta hemen desberdintasuna bai, igual txoten, bastoien txotan ikusi genuen, bai dela pertsona bat inspiratzen duena, baina zure mailako norbait bezala, eta kasu honetan erregeak daukana da, bai inspiratzen zaitu, baina beste jerarkian beste puntua bezala, beste ardura bat daukan pertsona bat da. Vale. Eta orduan baditu ere beste ardura batzuk, noski. Eta desberdintasuna adibidez, eta ikusiko dugu igual sartuko gehanetan gehiago, baina zalduna eta erregearen artean da, erregea bai dela energia oso bat, ez zalduna bezala, ez? Orduan,
alde makurra zein da, nolabait esateko? Bastoien erregeak alderantziz ikusten dugunean, edo ikusten dugunean pixka bat bere alde ilunean, bai dela pertsona oso manipulatzaile izan daitekena, tradizionalki estereotipikoki lotuko genuke perfil narzisista batekin, psikopata perfil bat izan daiteke, eta hemen esango genukena da, benetan topatzen baldin badugu horrelako pertsona bat, da, bastoien errege estereotipiko bat topatzen baldin badugu korri egiteko beste alderaka. Ze izango da, boterea izango da bere interes nagusia, manipulatuko ditu ingurukoak botere horren bidez berak nahi ditun gauzak egiteko bere onurarako, izan daitekela egoa, izan daitekela protagonismoa, izan daitekela etekin ekonomikoa. Olakotan ere askotan aipatzen ez, badaudela adibidez lan munduan eta badaudela perfil konkretatzuk enpresa munduan adibidez, ez horrelako perfil asko daudela, eta igual beste toki batzuen ez daudela inbeste orduan. Bai da, oso pertsona erakargarria edo interesgarria egiten dena urrutitik ikusita edo lehenengo kontaktuan, baina gero bere inguruan zabiltzanean eta batez ere bere dinamikatean sartzen zenean oso arriskutsua izan daitekena, eta gainera oso ongi planteatzen ditunak estrategiak eta sareak sortzen ditunak gero behin sartuta oso zaila izateko ateratzeko. Estereotipikoki izan daiteke sekta baten burua. Zerbait galdu dut ene sakonean, deus ez da utzi, bakarrik galdu. Tripa bere lekuan darin badut ere, zergaitik egiten dit horren beste min. Atera naiz erretzera, ilargi hau agertzen ari zen, zigarroa maitzeko denboran jadanik, dirdiratzen taiba. Claro, amets, esan dezun guztia eta ere, bukatu dugu erregearen alde guztiz makurrarekin, Bai. eta esango dezu, ostia, horren ekarriko zuen personaia honetara dator, eta ez. Hain zuzen ekarri dugu personaia bat, erregaren parte on guztiei begira, ez? Lealtasunari lotutakoa, ez? Komunitate Konpromisoa. sortzekoa, konpromisoarekin lotutakoa, eta ekarri duzu, Elbira Zipitria. Bai, ze kontatzen diguzu ere inguruan? Elbira Justa Zipitria Irastortza. Ez izenez, ira erabili izan zuen ere batzutan, Ira? mitinetan eta hitzalditan eta horrela, ira. Ostia, erabiltzen osantzen zuen. pila. 1906ko maiatzaren 18an jaio zen, Zumaian, eta irakaslea, maistra, garaietan ditzen zen bezala, Maistra. ikastolen mugimenduaren sortzaileetako bat eta euskararen sustatzailea izan zen. Bazen ere abertzale sutsu bat, jeltzalea ere eta katolikoa, noski garaiak ulertu behar ditugu, eta jeltzalea diogunean, alderdiaren barruan zeon pertsona bat zen, emakume abertzale batzako kidea bai zen eta idazkari izatera iritsi zen. Magisteritza ikasi zuen 1922an hasi zen ikasten, 26an burutu zituen ikasketak, eta Errepublika garaian ireki zuen bere lehen ikastola Donostiko Aldezarrean. Gertatzen dena da, badakigu denek gerra zibila egon zela, eta, frankismo garaian izango da bere lana bereziki garrantzitsua. Gerra zibila hasi zenean ihes egin zuen iparraldera, oso politikoki oso sartua zeolako, eta orduan, lehenengo azkainen egon zen bizitzen, gero Ziburun, eta Saran, hain esan dute lotura desente zeukala Sararekin. 1929an Donibane Lohitzunera jo zuen, eta gerra amaitu ostean Donostira bueltatu zen,
gero gomendatuko dizudan dokumental batean alderdiak eskatuta, diote. Errepublika garaian hasi zuen hezkuntza euskaldunaren inguruko lana jarraitzera. Eta 1943an jada hasi zen euskeraz irakasten. Orduan, frankismo garaiko ikastolen mugimenduaren aitzindari da, eta euskal eskolaren edo ikastolen gerra aurreko lanketa eta gerrandorengo mugimenduak lotu zituen. Hau da, jarraikortasun bat eman zion, berak esperientzia bat zeukan Errepublika garaian egin ziren gauzekin, eta bere izan zen pixka batez irakatsi zuena ere, esaten da askotan ez, maistra esaten zitzaion ez, irakasle zen pertsona bat izan zela. Orduan, klaro, berak erreferentzia asko zituen bai Errepublika garaian interesa handia zeukalako, baita bai parralden egon zenean ere, badirudi bere aizparen bitartez, bere aizpa monja zen, lortzen zituela testu asko, Europako testu asko, batez ere De Crowley, Montessori, Piaget, bezalako pedagogoen teoriak, eta besteak beste, intzuna izan zen pedagogia guzti hauek euskeraz aplikatu, eta modu oso berritzaileak batez ere kontuan izan frankismo garaian ez, ze hezkuntza mota zeon eta berak bultzatzen zuena. Oso deigarria den gauzetako bat adibidez ez, neska mutilen arteko berdintasuna. Klaseak elkarrekin ematen ziren eta ez zegon aipatzen da ez, erraztu behar baldin bazuten gela edo dena delakoa berdintzen mutilean neska izan, eta orduan oso irakaskuntza metodo aurrerakoiak erabili zituen eta bereziki kontuan hartzen baldin badugu garaiko testu ingurua zein zen. Orduan, 1943an Donostian hasi zen klaseak ematen, eta klaro, nola ematen zituen euskeraz eskolak frankismo garaian Andre batek. Legeak bazeukan hor xirrikitu bat, zela modu pribatuan maistrek klaseak eman zitzaketela etxetan, 10 ikasle baino txikiagoko taldeetan. Orduan, estraeskolar edo, klase pribatu bezala ulertzen ziren horietan, mantzezaketen klase, eta orduan, noski, sekretuan eta klandestinoki, horrela hasi zen, hezkuntza ematen Donostian. Hau berehala zabaldu zen Donostiako jende ez, euskaldunaren artean, eta bere ikastoletara jo nahi zuen jendearen eskaria asko handitu zen. Eta beraz, berehala beste emakume batzuk ere lan hau egin zuten, eta Elbira Zipitria izango da nahiko eredu, Elbira Zipitriak formatzen zituelako pedagogia hauetan, eta Elbira Zipitriak zeukalako agian formakuntza bai teorikoa eta Errepublika garaikoa beste irakasle hauei irakastekoa. Eta hemen aipatu berritu behintzat izenez jakin dezagun Amale eta Itziar Arzelus, Faustina Carril, Mari Carmen Michelena, besteak beste. Orduan, hauek egin zuten izan zen behintzat urte betez praktika bezala jaso Zipitriarekin, eta gero beraiek ere Donostian zehar ikastolak zabaltzen juntzien, 1950 markadan zehar. 1960an ja ikastolen loraldi bat gertatu zen eta Euskal Herri guztira zabaldu ziren ikastolak. Izango ditugu Bilbon 1957an lehenengoa, Iruñan 1963an, Gasteizen ere 1963an, eta Baionan 1969an, eta badakigu, sehaskaren laguntzaz edo bidez zabalduko dela iparralden. Sortu zen saretxo moduko bat, ez? Bai, hasi zen pixkanaka. Ikasializateko eta materiala sortzeko, eta ere, pentsatzet, gara irteko izango dela Xabier liburua, ez? Xabiertxo, eta material oso alde batetik zaila zelako lortzea, baina bestetik ere interesgarria adibidez Elbirak hor bazeukan austeritate sensazio bat. Hau da, etzela beharrezkoa gauza asko ez zitzaion gustatzen berdintasunaren aldetik ere, ikasle batzuk eraman baldin bazitzaketen kolore askotako arkatzak edo ezakitzer, hori ez zitzaion gustatzen. Behar genuna denek berdinera biliko genuen, eta kitxo. Adibidez, letrak ikasteko txotxak erabiltzen zituzten, txotxak egiten zituzten txotxa osorik erabili edo erditik moztuta, eta jendeak ikasten zuen letrak eta lehenengo hitzak solte egiteko, horrela ikasten zituen egiten. Eta orduan, klaro, honek nahiko datu zen, eta garai batetik aurre, 60. hamarkadan erdialdetik edo trabak hasi ziren jartzen, naiz eta, horrez, klandestinoki edo, zerbait susmatzen zuten edo. Lehenik eta behin, 67-68 ikasturterako lege aldatu zen, eta eskolatze liburua edo gazteleraz libro de escolaridad aurkeztearen derrigortasuna ezarri zuen legeak. Horrek esan nahi duena da, batxilergorako ibilbide jarraitu nahi baldin bazuten, zehoi behar zutela, girioi behar zutela, eta hori ikastolek egiten ziren moduan, eta etxetan egiten ziren moduan ezin zutela lortu, ez? Eta bestetik polizia miaketak handitu ziren, inspekzioak areagotu zituzten, eta noski ikastolen lana gero eta zailago bihurtu zen.
Hori gutxi balitz, derrigortu egin zuten eskakizuna 1978ko uztailean, eta Gipuzkoako gobernadore zibilak, etzela Gipuzkoakoa, Valentziako tipo bat zela, Enrique Oltra izeneko bat, ikastetxe berriak irekitzea debekatu zuen, sortu zen baimen berri hori lortu arte, eta jadoa bazedenek legeztatzea eskatu behar zuten. Orduan, egoera guzti honetan ikusi zuten oso zaila zela aurrera eramatea ordura arte sortu zuten mugimendu klandestino hori, eta hemen Elbira Zipitria beste irakasle batzuk eta ikasleen gurasoak bildu ziren, zer egin, nola egin erabakitzeko, eta Jose Elgarresta Iturbe rektorea izendatu zuten, ikastola proiektu baten arduradun, eta hau egin zuten ikastetxe berri baten planteamendua edo proposatuz. Santa Maria parrokia eskola deitu zioten ofizialki, baina denek horixe ikastola bezala ezagutzen duguna izango da. Hemen orduan, baizekoan ja espazio fisiko bat, klaseak emango ziren toki bat, eta saiatu ziren hortik legeztatzen. Kontua da, hezkuntza ikuskari bat azaldu zela sorpresaz, bertara, galderazko egin omen zizkien ikaslei, matematika, gaztelera hau eta beste, eta oso emaitza onak lortu zituzten, baina azken momentuan badirudi ikasle bat hartu zutela, eta galdera oso zehatzak egin zizkiotela, Espainiako banderari buruz, zein zen Franco, hau eta beste. Eta txosten horretan, argudiatu zuten, bertan bera utzi zuten horixe ikastolaren ofizialtasun prozesua, esaten espiritu nazionalaren prestakuntza gehiegi etzela lantzen. Kontua da, 1930ean zentroa irekitzeko baimena eman zitzaila azkenean, eta horrela sortu zen horixe ikastola fisiko bezala ere zena. Eta Zipitriak bertan lan egin zuen erretiratu nutzen arte 1971an. Oso pertsonaia konprometitua izan zen, bere bizitza guztian zehar, helduei euskara irakasten ere jardun zuen Zipitriak, gau eskolak antolatu zituen, eta bere eginkizuen artean bazegon adibidez euskaldun zarrak alfabetatzen, alfabetatzen lan egitea euskaldun zarrekin, eta askotan ziren bere aurrikasleen gurasoak. Baditu beste gauza nahiko interesgarriak, adibidez bera izan zen nork paradigma hitz horiekin erabiltzen hasi zen lehenago erabiltzen ziren gaztelerazko sujeto, paziente, recipiente gixako terminoak, eta berak erabili zuen nork lehenengo aldiz. Eta gero, batez ere, ikastolen mugimenduak hor aldaketa bat egiten duenean, eta ikastolak jasten denean ikastetxe forma hartzen, izan zuen depresio bezala gaur egun bere ezagutu zuten irakasle, gaur egun oraindik ez, bizi dienek aipatzen dutena, izan zela krisi antzeko bat, alde batetik berak gauzak oso emakume egoskorra omen zen, eta horrek lagundu zion askotan egin ezin ziren gauzaiek egitera, ez, bultzatzen, baina bestetik ere, berarekin bat egiten ez zuten, ideiekin eta horrela errex gutxi estsi eta gaitzesten zituen. Eta orduan ikastolen mugimenduak beste forma bat hartu zuenean, berak etxez etxe egiten zenean bera zen arduraduna eta erabakitzen zuen eta ikusten zuena nola ez egin gurasoak sartzen hasi zirenean, beste elementu batzu sartzen hasi zirenean, beldurra handia izan zuen, horrekin zer gertatuko zen eta ea noruntz zijoan. Eta bestetik ere, nahiko famatua da adibidez bere euskara batuaren aurkako posizio irmoa. Eta badiru izan ziduela hor momentu bat nahiko asko admiratzen zuten beste irakasleek, ez momentu triste edo depresio momentu bat bezala identifikatu zutenak. 1982ko abenduaren 26an zendu zen Donostian, eta beraren gandik ikasi zuten irakasleek argi oroitzen dute Zipitriak eman zien mezua irakasten zienean nola izan irakasle, eta hala zioen. Ez dizut erakutsiko zuretzat soilik, baizik eta Euskal Herrian zabaltzeko nire gandik ikasi duzuna. Hau ez bada bastoien erregea. Dilo. Orduan, Euskararen aurkako represioaren inguruan eta ikastolen mugimenduaren inguruan badaude bi, bat da dokumentala, bestea da pelikula bat, gomendatu nahi dizkizuenak. Lehenengoa da Nayeranen, biak topatu ditzakezu Nayeran, Elbira izeneko dokumentala da, baditu zati batzuk fikzionatua direnak, baina da Elbira Zipitriaren inguruko dokumental bat, eta aipatu ditudan hainbat gauza azaltzen dira. Eta beste bat, iaz, esango nuke, estreinatu zena, Bizkar Soro, duela bi urte? 23-24 ziur. Bizkar Soro dela Euskal Herriko fikziozko herri batean oinarritzen den pelikula bat, baina oinarritzen da jasotako ahozko testigantzetan edo idatzizko testuetan, benetan gertatu ziren gertakaritan.
eta tartea da 1914-tik 1982ra gertatzen diren gertakariak, euskararen egoeraren inguruan, nola baztertu ziren, ikastolen mugimendua, besteak beste, eta hor ikusi ditzakegu adibidez lehen mundu gerran edo nazien okupazioa dela eta iparralden bizi izan ziren egoerak. Begiratu itxasoa, nire begien aurka lertzen, malkoek alderantziz iten dute bidea, atzera iturbururantz. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Memoriarik auskorrenaren egian batzen zaizkit, nire zauriak eta orbanak azal bakarrean, azal bakarrean. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Begiratu itxasoa, nire begien aurka lertzen, malkoek alderantziz iten dute bidea, atzera iturbururantz. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Hartu nire tristura, orain zureare bada. Nire tristura, zureare Dona Pianizek hezkuntzaren bidez mundua lazitekeela sinetsita ikasi zuen magisteritza. Baina sistemak aldaketarik nahi itzuela hartuta eta honek eragindako krisisak honetik barura begira jarri zen. Hortik formakuntzari bidea ireki zion, batez ere arlo emozionalean eta ikuspegi sistemikoan. Eta bertan ikasitakoekin mundua aldatzeko beste saiakera bat eginez, terapeuta emozional sistemiko moduan lan egiten duela 10 urte pertsonak modu kontzientean emozionalki bide laguntzeko asmoz sortu zuen Educando la Emoción proiektuan. Ordutik, emozioekin borrokan biziren pertsonei laguntzen dionak, haien egia entzuteko, onartzen laguntzeko eta barruko baliabideak berreskuratzeko bidean. Kaixo, Dona, zer modu zaude? Jolin, ze polita. Gustatu zaitzu entzutea. Ai, ze ondo. Zer modu zaude? Ba, ondo, pozik, Bai. hemen egotegatik. Ja, gure bai oso pozik zu hemen egotetik. Ze ondo. Esan, Bueno, lehenengo, niretzako ez gazte ideia, lapurtuko izut. Gustatzen zait pila bat. Ez que nahikoa da, jazta, hogeita 10 urtekin jazgea gaztea. Eske, Hor nago, ni hor nago. Bai, ni berdin. Askotan da, eta gaina, batzutan jendia sarretzen da. Ez dut oso ongi ulertzen gaztetasunarekin dakagun, Hori da, lotura. bai, eta da, eman diezaiogun, definizio bat eta jazta, eta momentu batean zea gazte, eske azkenean bestela sortzen da, badirudi gazte izan behar duzula, ezakitzen bat urte arte, Claro, noiz arte. eta orduan esan nahi duna da gaztetzeanian zerbait negatibo bez, ez? Hori da. Ni nago senyorismoa aldarrikatzen, nire Apa. baitan. ongi etorri senyoron bizitzara eta ongi etorri senyoron mundura, porque es que, Ya está. evidentemente, ya está. Nik hau, uste izan ezela beti oso senyora, oso persona kako txartan zarra, en plan, 20 urtekin, enitzen horren parandero ez da izerta orduan zen, como, leku bat inbarko zu bizitzan, porque, claro, ez, eta es como, bueno, pues, naiz horren gazte, eta ya está. Claro. Eta, bai, azken urtetan baitere banabil kontu horrekin, zergatik handen badozin gazte, eta ez, nien ez gazte, ai, txikos, ez, esaten ez, Bai. bueno, bai, ze baratzen da, baitutik urten dexente, eta ez dakari buruan, petxoa aitare txuri daukat, ja zartzarora, ni joala nuke esango, baina
baina bai, Claro, baina bagoaz. bai, bueno, Bagoaz. mendiot, jaiotzen gandik gabiltza zara jute, baina gola ez, como mantentzearen, gazte Bai. mantentzearen kontuzia, esazela, hostia, ez dakit, zei isu dozkozue, beti Baina gazte, zertzarekin. Politikoki ere pentsatzen dagoela hor sistemaren etiketa bat gazte amaigabeak izatearena horrela prekaritatean mantentzeko denbora guztian gure baldintzak, ez? Eta aldarrikatza ez. Lehenengo gauza gazteak ere merezi dute edo merezi dugu baldintza duinak, eta bestetik noiz arte izango gara gazte ere bai sistemaren aldetik hori mantentzeko, ez? Bai. Bueno, leku guztitatik, ja, senyora batzuk gara. Bale, gaztararen eriotza hau eta gero, zeharreman daukazu tarotarekin dena? Zuekin itzen da gero, konturatu naiz, aurreko astean jo nintzala Bartzelona, nire lagun minaren urtebetetzea ospatzera, eta nire oparia berarei izan da 40 urte bete ditu, eta izan da tarot bat bere aurpegiarekin, eta bere saitugu argazki oso mitikoak, eta izan da tarot bat pertsonifikatua berarentzako, eta justo gero zuen deia honea etortzeko, eta begira ze bolita den bizitza. Horri ditzen digu sinkronizidad. Bai, nik ditzen diot kasualidade guztietan dagoela ordena, eta hau ere ordenatua. Eta gero nire inguruan beti dago tarota ere bai, jendea karta botatzen, bai aurreko, ikasturte hontan, aurreko urtean edo hontan erosi den nire lehenengo tarota, arkano nagusiekin, pixkat arkano nagusien, pixkat arlo psikologikoa ere oso interesgarria iruditzen zaidalako, hor inkonsiente kolektiboan dagoen informazioa, baina gero ez da erretenitzen, jartzen naiz, erakurtzen dut, ke guai, eta badi joa. Orduan, nik uste dela goxatzeko zerbait momentuan, eta... Bazea ipuintzalea? Pilo bat. Kontua, batez ere lehenengo denboraldian, arkano nagusiak eta barre kontatzerakoan, bai, kontatzen genuen hau dena ipui handi bat bezala. Oda, ikusi ez dena ipui bat bezala. Batez arkano nagusiak seguntak katalanoa jartzen dituzun, da pertsona baten prozesua, jaiotzen denetik eriotzera arteko izan daiteke, edo pertsona batek bizi dezake prozesu hau, baina gehiagotan bizitzan. Baina hori ez, baka ibilbide oso bat. Eta orduan, da politia hola behiratzea ere bai. Zeren orduan, da bixat klasik eroiaren bidea, derroio abiatzen da, tresna josetzen zaitu, zalantza, postura, ez nera, ez zara, guzturi dauka orduan. Gomendatzen dizugu, podcast bat entzuko izan dauna alderantziz, lehenengo demoraldia, eta serio, bai. Ez dugu autobombo iten, eta batian atal berdien ingo guztazki aldiz. Broma, baina, eta hor kontatzen da horrela. Eta nahi lagundu zen pila bat, ulertzeko pixat, arkano nagusia batez ere, zeren gero jertzen zanean txikietara, jadak gauza espezifikoa eta baina nagusietan dago parte hori de, bizitzako hitoak dira, eta ez, gatazkak eta zaizer, eta oso guapoa dira. Hola ikuste, ipui baten moduan ikustea. Eta ipuien barruan dauden ipuiak, porque ez, aldituzu zatitu irutan, eta repente lehenengo filako zazpia dia gauza bat, burrengo atal, eta itugulako gauzatxo pila bat. Eta da, erraxago ikasteko, eta esateko, bale, orduan, nagoen txertan deabruan. Dices, porque karo, bakizu. Egingo duena da, udara hontan, zuen lehenengo atara entzun guztia, garrena ere bai, entzun, eta hartu ideia hori ze oso interesgarria iruditzen zait. Eta guai, eta eren gitu salezola kontatu baita ere zaudenean, laguntzen zu tarota irakurtzen zaudenean beste batzu, laguntzen dizu baita ere esaten, ateratzen da, dorrea. Eta bakizu zen bagarrena den, bakizu nundikan datorren zer pasadun, eta bain, dorrea dator, edo ez, gero izarra. Eta zatoz horretikan, bakizu. Eta arduan, horrek dena laguntzen dizu pila esaten, bale, jode, tal, honek igual lotura honekin, hola. Horrela ikusteak, nire buruan ematen dio zentzua, porque egia da hori, historio badela. Azkenean, bizitza historio konstanteak dira. Eroaren bidaia. Egoitzik esan du, lehenengo karteza, 0. karta. 0. karta, hori da. Entzartan da bere bidaia. Nire lagunak hartu zuen kartarota eta lehenengoa, eroa zegoen. Ez que ze polita egin zuten, Bai. Bale, kartara hueltatuta. Karta, esan dugu gaia badula, ez? Gai nagusi bezala pixka bat bastoien erregak lidergoa. Eta galdera bientzakoa, non sentitzen zeate edo non sentitu izan zeate zuek erosoago gidatuak izaten edo zuek norbait gidatzen? Ni egon ez bilekuta, eske justen genuen facilitazioan ariketa bat honekin, zan ariketa oso simila gorputzarekin, eta zen, izena du, mago kolombiarra, izena du ariketak,
eta da Hipnosi kolombiarra. Hori, hipnosi kolombiarra. Toma ya. Bai, ostia, eskerrik asko dona. Eta zen, movida hori derraio gidato, eta bai, hori, eta gorputza eta zeizer, hori da bat, hori da, Bai, zuzta nik zela horrela gidatzen, egiten dut. bai, hori da. Ez dago beste antzekoa dena. Gauzak. Eta hori egiten, zein como, ostia, este agobio gidatua izaten, eta ez, esfortu pila daukata ez ezer, ben, karo, gidatzen zauden ere bai, es como, vale, boteran daukat, eta horre sortu aldizu, por ejemplo, deserosotasun pila bat, en plan, ostia, zer dau, ben, gero baita dauka ardura pila bat, ez? Orduan zen, como, ostia, bilekuak, eroso eta deseroso, porque baita ere segitzen zaudenean nina como, vale, nire helburua da behatz bat segitzea, punto. Eta es como beste guztia alboratu, igual du. Ben, karo, zaudenean zu behatza jartzen, beste segi dezan, zaude pentsatzen, bale, baina ingo, gero hau ez gero, ostia, ben ez dene gehi makurraztea, porque orduan ekatuko, bakizu. Eta zein, como, nire egon erosoago segitzen neonean. Pero bi alde dituzte parte guapo eta parte bate atseginak. Bai. Nik ere karta hori jokatu nahi nuen, eta da, segun kontekstua, segun momentua, zen nire bizitzen horrela ikusten dut, ez? Momentu batzutan egon naiz oso eroso gidaria izaten, eta beste batzutan, claro, eta gidaria izateak suposatzen duen zama, pues ere, pues bada karga handi bat batzutan, eta beste batzutan gidatua izatea da oso erosoa bazoaz, eta horrek dakan guztiarekin, ez? Oso toki polita da ere bai jartzea gidatua izatearen tokia, ez? Nik ez dakit, edo, bueno, kakotxen artean, baino besteak eramango nautoki batera, eta ni berarekin nijoa, eta abertze gertatzen dan. Baina hor askotan sortzen dira gauza batzuk ere, bueno, ez direna erosoak. Orduan nik esango nuke, ez dakit erantzuten zein gustokoen eta zein ez, baina bai esango nuke testuinguruaren arabera eta segun zeinekin ari garen. Osea, niretzako oso garrantzitsua da hori. Zein da beste aldean, bai gidatzen ni edo ni gidatzen bera. Horrek, uste, maten diola matiz oso garrantzitsua. Ni ados testu inguruakin. Bakizuten, bueno, hau, astrologiara pasatzen baldin bagea. Eta ja, hola, sartuta urranditan. Nire karta natalean ni naiz, Leo da nire ascendentea. Eta, bueno, ez da Leo bakarrik handelako nire ascendentea, beste gauza batzukin eta hola, nik dakadan gauzetako bat integratzen eta ikasi behar dudana da lidergoa erosotasunez eramaten. Eta bai identifikatzen dut nire bizitzen askotan, geho, ados nago zuekin, testu inguruan arabera, goeraren arabera, norden bestea, ezakizer, bino, ez zait inoiz edo sentitu izan dut niri ez dagoki dela lidergoa hartzea, edo ez, zailtasuna gainean ere inguruan izan ditut pertsona asko nahiko, eta maezakizer nahiko erretxartzen dutenak, ardo edo hartu izan dutenak ez, erdigunea, eta ez dut esaten modu txar batean. Eta kostatu izan zaitez, onartzea, bueno, bai nik ere hartu dezaket, eta aldi berean talka handiak izan ditut lidergo oso zurrunekin. Eta askotan, kostatu izan diate ere, ez, segun ze taldetan eta hola, ezin elkarbizi, ez nitulako, nitzelako gai, ez, niretzako justo bezer identifikatzen ez nitunez, lidergo moto haiekin, talka handiak izan ditu alako. Ez que nik uste, lidergoan dagoen pertsona, edo pertsonak, multzo bat baldin bada, segun eta ze lidergotza hartzen duen, zaila da. Bueno, igual batzuei zaila egiten, baina uste batzudan ez da agresiboa izan daiteke, bortitza izan daiteke, orduan horregotea, egia da, batzutan eroso gaudela, agresibitatean ere bai, baina, mina dago, eta mina da. Bueno, zaten gaitza lidergo ez da bar, eta nahiko nuke sakontzea apur bat, como liderraren figura duten zelako liderrak izaitugu edo, zelako liderrak izaitugu gure inguruan, zuek, zedekila zen dezue lidergotza hori, ez? Ni uste, galetzea izuetau, zer askotalotu izan da, lidergoaren kontua egoaren elikatzarekin. Eta ez, persona horri guztu egiten zaio egotea fokoen aurrean, eta ez, entzuna izatea, eta jasotzea beste jende guztiaren arreta, eta ez, inkluso hori presutik begiratu eta guzti suntxitu persona hori, ez? Eta nahi izan zait militantzia, niri ez personalki, porque ni igualen naiz hainbeste leku hori hartzen duna, baina bai ikusi jendea zeinak lidergo hori hartzen duen, eta askotan hartzen duen alabear, ez? Hau da, oso erosoa delako esatea ni ez nago prest, mikrofono hartzeko ni ez nago prest, medio batean ateratzeko, eta ez jarri balioan
horrek guztiak tekarren karga, ez? Nabiltzete lidergo mota zehatz batzutaz, eta militantzi ereduan, militantzi esparruan, eta bar, ez nago hitz egiten bestelako lider, toksikoago ez, edo ez, tipiko egolatra hauetaz, baizik eta nago hitz egiten bestelako lidergo batzu dakaten ikusgarritasuna ez, ez? Eta, ostra, gutxitan begiratzen da, aquello de, eskatzen zaio kasu hauetan pauso bat atzera emateko, zeren zabiltza kopatzen espazio bat, eta gutxitan hitz egiten da baitare horre dokan pisua, eta baitare ze ardura dagoen beste aldean, hau da, ados, nik mikroa ezartzeko, eta berriro diot ez nago zentzu pertsona batean, sino beste kasu batek hartzen nahi, baina pertsona horrek mikroa utzi alizateko beharrezkoa zen egotea beste aldean jende bat, zeina prest egon bere lotxak genditu edo bere lotxak landu edo ez, kolektibizatu edo ez, dena delako egin eta pauso bat aurrera ematea. Orduan, zer egin horrekin ez? No, ez zuek nola ikusten duzuen hau? Ba, ez dakit, igual zuk izan dituzu hor sistemikotik eta hausnarketa batzu, bino da, pedagogia sistemikotan tenik ezakit asko, bino esaten dena, ez? Pertsona bakoitza bere funtzioa dauka eta bere lekua dauka, eta batzutan gauza horiek ez onartzak esan nahi duena zuzendariak, nahi niz pentsatzen ikastaro batean, zuzendariak izan behar eta zuzendariaren funtzioa ditu, eta ardura batzuk datoz horrekin, bino aldi berean, kotxe batean norbaitek hartu behar du volantea. Ez? Kotxea gidatzeko norbaitek hartu behar du volantea. Gero volantea hartzeko eta hori den eramateko formak eta forma daude. Bai, bino esan nahi du. Bai, bino esan nahi duena da, batzutan ere, eta huitzen genuen ere enperadoreak nahi zaizkit sortzen hola ze asko, flashback asko eta zaizkit, batzutan lidergoa bere hortan ez gaitzesten dugula. Eta batzutan posizio bat dela, behintzat gaur egun hartu behar den, ezakit beste eredu bat sortu daiteken etorkizun alternatibo batean, bino, bai, hori da esateko dudana. Ados, adotaztu dena. Ni entzuten zaituzte danean, lidergotzat etorri zait segituan jerarkia. Osea, piramide bat, bueno, berdin zaize, nei piramide bat etorri zait, eta hori etorri zaidanean burura, etorri zait, eta zenolako harremana dakagun jerarkiarekin. Hor, bakoitza bere esperientzia, baina gizartean ere bai badago resistentzia bat jerarkiarekiko. Eta, ez, sistemikora junda, eta ni ez da inbeste pedagogia sistemikora baizik, eta familietara, ez? Familiaetan, berdin zaitze, bueno, ez zait berdin ze familia mota, ez? Jaiotze, biologikoki jaiotzeko familian edo hazkuntza familia batean, nun daude helduak eta aurra. Familia hortara nijoa, orain bertan, ez? Helduak daki, aurrak ez daki. Eta jarriko naiz basikoan, super oinarrian, ez? Ez zer daki, zaindu behar, helduak daki, aurra nola zaindu daki. Kakotxen artean, egiten du alduena. Baina, bueno, suposatzen da, helduak dakila edo zaindu behar duela, ez? Zaintza hortan, hor jerarkia dago. Dago harreman bat, dena osagarria. Dago pertsona bat, bestea zaintzen duna. Bai. Eta niretzako hori da lidergotza ere bai, ez? Zaintza sartzea hor, orduan. Zer gertatzen zaigu zaintzarekin? Pues tela, haundia, porque nola zainduak izan garen, zer da guretzako zaintza, niretzako zaintza, nire esperientzia, baldin bada, agresibitatea, autoritarismoa, bortizkeria edo laxismoa, zuregan konfiantzen dut tope, egintzazu aldezuna, osea, hor nire bizi esperientziak ez dute determinatuko, baldintzatuko dute zer da niretzako zaintza hori, eta nola eramaten dut hori lidergotzara, jerarkiara, ze bizitzan nik niretzako bai behintzat dago jerarkia, toki guztietan ez dakit. Toke guztietan igual ez dakit, baina hori dago ze hortikan jaiotzen gera ere bai, porque denok izan gera aurrak momentu batean, eta egon da heldu bat alden moduan, edo ez egoten, sortu duna jerarkia hori, ez? Bai, nozio hori jerarkiaren. Orduan, nik uste horrekin bizi garela, gero, bai, segun ze esparrutan, horrekin apurtu edo hori horizontalizatu, horrela esaten da. Bai, bueno, nik uste interesgarria dela hausnarketa horiek egitea edo lanketa horiek egitea, baina niretzako interesgarria da eta lidergotza kontuan hartuta, jerarkiak gure bizitzaren parte egitea, behintzat kontuan hartzea hor daudela, ez? Eta hor, zaintza, lehenengo jerarkia bizitzakoa dela zaintza bat. Orduan, niretzako lidergotza eskatzen du zaintza bat. Orduan, gero ze zaintza egiten dugun hor, eta ze hor xamurtzen da niretzako, lidergotza hitza,
xamurtzen da zaintza esaten dugunean. Edo xamurtasuna ekartzen dugunean da, ostras, bale, claro, ja ez da nola gidatzen dut kotxea. Osea, zein ekartzen dugu kotxea, baizik eta nola hartzen du kotxea, ez? Pum, kendu, banijoa, edo, a ber, venga, guazen. Ikusi. Venga, hori da. Kaso komunikatu. Nik hemen dakat, eta pixkat horrekin erabat ados, eta etortzen zait, eta uste du sistemikoak badaukala honekin lotura asko, ez? Foucault egiten duen irakurketa dela, ez? Giza harremanak, botere harremanak dira, osea, bere hortan ezin dugu, ez? Esan nahi duena, ezin dugu esan, ez nahi dugu botereri gabeko, ez? Sare bat sortu, nola egiten da, osea, beti ongo da pertsona bat lehenengo hartzen duen hitza, beti ongo da, ez? Sortzen dira harreman mota guztitan, beste gauza bat horren kudeaketa, eta justo lehen esaten unakin lotuta, nik talka handiak izan ditut adibidez, lidergoaren, ezakiten erabilera perbertsoa, etorri zaititz bezala, bine esan nahi duana da, lidergotza hartzen ari direla, edo lidergotzatik itzeiten ari direla, onartu nahi zuten pertsonak. Esan nahi dutena, guazen asmatzea jarrikota adibidez oso tonto bat, no, guaz oporretan. Eta pertsona batek esan duen, ez nahi zuten ezakitzer, baina berak nahi du erabaki. Eta, bueno, songi, osea, zu aizena da, hau proposatzen, nik esaten dut, hori erabakitzen bada, bino nien adoz. Eta ez bino, eta nahi dute, erabaki kolektibo bat izango zen bezala, beren, hoi da. Eta olako, eta badaude pertsona batzuk, ez, oso horrela direna, nik nahi dut erabakia hartu, nik nahi dut ezakizer, baina ez duenak esplizitatzen. Eta nik horrekin izan, osea, olako, ezakit bai, edo perfil, ez, lidergotzarako perfil eta talka asko izan ditut horrelako kasutan. Osea, geriko ez den. Eskerrak talka dodean perfil horiek. Baina, badaude beste pertsona batzuk, ez oso eroso. Hombre, claro, beti egongo da patroi baten komplementarioa, osea, eroso dagona hor, osea, egon behar dulako. Baina talka egitea horrekin, ez azkenean esatea, esaten ari zara denok erabakitzea, baina ez zurea ez baldin bada, ez da hemendik ateratzen, ez, gertatzen ari da hemen. Eta, bueno, pues horrekin pixkat mugitzean ikusten interesgarria dela. Bai. Nik, esan dezun honekin ametxe, tratazki burura eta da gauza super agerikoa denok nabaitzen dugula dela seinale bikoitzen kontua. Hau da, zerbait esan eta gero egitan gorputza beste zerbait esate eta ez esatzen horretan badago tonaren kontu bat. Enblan de ez, lasai, nahi berdintzait, pero egitan nahi ez zuzuk erabaki eta hor baude gorputzak emititzaitun eta guztio sentitzaitugu seinale pila bat eta horrek sortzitu gatazka pila bat gero. Hau da, eskomo, ostia, nabaritzen nabil argikin ez zula erabaki, tia esan, eta ez, esan eta ekarri hori eta listo. Baina ez dugu esaten, ze gero eta hemen zegoen eginen izan beste galdera, dela, ze gertatzen zaigu begirada, ez, eta ikuspegi ezkertiarra daukagun noi, boterearekin eta hierarkiekin. Eske, probablemente donak zuk esan dezunean, ez, nik esan dezunean lidergotza etorri zei hierarkia. Eta gero, egin dezun planteamendua ez da jerarkiaren ikuspegi negatiboa, sino, bueno, jerarkia bat, da lehenengo jerarkia hori bizi eguna denota ez aizer, eta, bueno, pues hor baude elementu batzu, behiratu behar dian, eta, baina, ez, komplejizatzen da, baina, zuzera egiten da jerarkia negatiboa, nahikizu. Por ejemplo, pertsona batek, esan dezun kasu honek ikartzen dio itarek como burura, gertabu izan zegoen zerreten moduan, como gure artean ez dalien dago onartua jerarkien kontua, incluso lider bat izat, eta ikusten balin bada gaizki, probablemente lehenago jungo galeku hautara, de rollo, nahi berdintza, lasa, deno arte erakiko dugu, tal, eta que luego parrutik gara egotea, es que nahi jun Portaventura, tías. Eta aquí dela como lo más contradictorio del mundo, ben ez dut esango, porque deno arte erakiko dugu, eta bagizu. Eta es como, ostras, que igual besarkatu behar parte batzuk dela, como, ostra, bueno, batzuan jerarkia egongo da, batzuan egitura egongo da, eta ez du esan nahi jerarkia egoteagatik edo egitura egoteagatik dagonikan bortxa, dagonikan ertxagarritasuna, dagonikan kontrola, zapalkuntza, baizik eta ez, batzen esplizitu egitera guzti hori. Orduan, badago problema honekin, jerarkia boterea, lidergoa ikusterekin bere alde honetan ere bai. Osea, karta honek ekartzen dulako parte hori dez, como hostia, lidergo positiboa komunitatea egituratzeko gaitasuna daukatenak eta bar. Ez? Nik uste bai, niri gertatu zait kartak ikusterakoan lehenengoa etzai gustatu eta bigarrena bai. Osea, hori da, osea, niri bai, osea, zuzenean nire gorputza esaten du, osea, hola da, que asko, que guai. Eta batean da gizona, trono batean, koroarekin eta petxoa hundituta, eta bigarren da emakumea, goxotasunean, zirkulatian. Hori da, hori dago nere bai, eta hori ikusten eta onartzen dudan heinean, horrekin zerbait egiteko aukera izango dut, baina oso zaila da ere, dakogulako gizarte bat sortuta ere bai,
gauza horiek ez onartzeko, edo segun ze, gizartea orokorrean, ez? Esaten baldin badet, eske ikusi dut hau eta zenazka, jo, ai dona, eske ze prejuizio dituzu, bueno, pues bai. Pues, ni ditut hemen, ez? Eta hori ez badegu, orgatik gustatzen zait niri ere bai sistemiko hortatik, jutea oinarrira, bueno, horren oinarrira edo nik egiten dudan oinarri hortara, ez? Pues familia nondikan natorni oinarrian. Eta ikustea hori ere dago lan ere baitan, ez hori ez egiteko, jazta, hau dago, eta hemen gelditzen naiz guztiz kontrakoa, bale, hau dut nire barruan, ikasketa hauek ditut, bizipen hauek ditut, eta orduan hauek ikusten eta onartzen ditudanen inean, zerbait alko dut egin, baino ukatzen ditudanean ezin dut ezer egin, eta nik ez badet onartzen portaventurara juna detela, pues orduan saiatuko naiz manipulatzen, eta hor sortzen da manipulazio puntu hori, zeina ez gara garbiak, eta hasten gera hitzekin zerbait esaten, gorputzarekin beste gauza bat, eta nik esan gurke horrela bizi garela, hein handi batean, eta hori zoramen handia da, bai norberatzako eta binkuluentzako. Total, guztiz, eta hola bizi pixa denak, bai. Bastante locas, todas. Ondo nago, eta tik bat hemen, ezakize, egia da, jakimar degula, nun eta zein ireki, hori argi dago, baino, gero etxea juten garenean, eta etxeko batea izan dugunean, edo berdin zait ze formatu, esatea, bale, orain bai zintzotasunan ere buruarekiko. Eta igual, ez da sinetxiko bota dudan guztia, porque batzutan, bizira behar dugu gizarte honetan, badakigu, maskara jartze ditugu, aurrera, baino gero, momentu bat hartu, ze gertatu da, edo, baino horretarako askotan ez dugu ikasi, ez da gautokirik, edo batzutan gertatzen da, lagunen artean horrelako elkarrezketetan, edo beste formatu batzuetan, hasten gara hitz egiten, niri ere gertatzen zait, baina mundu guztiak ere ez dakatoki hori, baina oso garrantzitsua da koherentzia bat, egotea gutxi gora bera, edo bai, behintzat minimo bat, gorputza, pentsamenduak, burua, emozioa, gorputza, eta egiten dugun hortan. Bale, proposamenetako bat ekartzen dezuna da, bale, bizirango dugu, kalean eta ez, behintzak gure buruarekin izan gaitezen garbiak eta zintzoak. Esparru intimoaren dela azaletik barruako leku horretan, izan gaitezke zintzoak ikarituzun arloetan, ez? Burua, gorputza, emozioak. Eta egiten duguna. Eta ekintza. Alden einean. Behintzat, hori, niretzako lehenengoa da azaletik barrura gertatzen dena, ez? Nire baitan. Eta gero, egiten dudana, bueno, pues igual gezur batzuk igual esan ditzazket, porque es que ala da, baina behintzat ez sinistu hori. Sinistu. Nik ez den nahi jun portaventurara, Eke asko portaventura. Eta barrutik dago ume bat, nire barruko umea, ai, portaventura. Bueno, pues ya está, pues bai, badut hori ere, bai, eta bueno, pues gertatu zait hori, pues nire kasuan, pues ke guai karta hau, eta bestea ez zai gustatu. Baina ya está, ez dijoa haratago. Claro. Bai, azkenian nik jarraituko dut pixkat botere harremanen kontuakin, eta gero hemen dago, ez? Justo egigea botere harremanen ez, kudeak eta osasuntxoa edo konstiente aiteaz, baina justo ez, badago ez, boterekeriaren edo arriskua, eta justo zaldune bastoien erregeak badu ez, alderdi hau edo arriskutsua dena. Aipatu genuen duela biatal, bastoien zalduna ekarri genunean, pixkat karismaren gaia, eta esan genuen pendientezuko genula justo atal honetarako. Ze bai da, debate bat genekan horren inguruan, eta, aipatu nahi genuen azen lehenu esan dizugu pixkat grabatu aurretik, ez? Zalduna eta erregaren arteko desberdintasuna da, zalduna izan daitekela pertsona bat, ituna jarrera batzuk ez dienak beti osasuntxuak eta baina bai da, bera da lehenengo galduta da, nola baita esateko. Eta erregaren kasuan adibidez, bihurtzen denean pertsona maltzur bat beste leku batetik ari da, hau da, bere interes propietatikan konstienteagoa da, ez? Zeiten ari den, eta gai desenteateko ditugu, baina igual karismaren gaiakin hasiko gehan. Hasi, amets. Orduan, hemen, adibidez, nik jarraitu izan dut gustatzen zait, desente, tokatu izan zaidalako igual, lehen pertsonan, perfil narzisista ezakizer horrelako, ez? Inguruko informazioa eta bilatzea. Nik lehenengo topatu nuna izan zen unibertsitate garaian erakutsi diguten asignatura batean la comunicación perversa. Justo laugarren atala hitz egiten dula pixkatez, horren inguruan. Eta gero ondo nintzen momentu batian oso biziatua Ramani Durbasula izeneko psikologo baten YouTubeko kanalera, dela unibertsitateko irakaslea psikologiakoa, eta psikologian batez ere landu du, ez, perfil narzisisten inguruko gaia, batez ere
trauma pasa izan dutenak, guraso narzisista bat izategatik edo bikote narzisista bat izategatik. Kontua da, eta Bai. karismaren gaira, Ramani Durbasulak momentu batean, elkarrizketa batean, edo aldarrekatu izan dela behin bino gehiotan, karisma askotan goraipatzen dugula zerbait positibo bezala, eta karismarekin kontuz egin behar dugula. Ze karismak bere hortan, eta definizioa bilatu dut nik ere ez, da bere oinarrian da besteen atentzioa edo lilura sortzeko gaitasuna. Eta orduan, esaten du bere hortan ez dela ezaugarri positibo bat. Eta are gehiago, eta hemen dago zati garrantzitsua ez, karisma handia duten pertsonek eta batez ere bere ezaugarri nagusia edo beraiengan identifikatzen dugun atal potenteena karisma denean, karisma horrek gehienetan zerbait estaltzen duela. Kontuz. Eta bai, eta esaten duena kontuz karismarekin. Ja, zerbait dago horren atzean, Bai. ez? Hori da, ja, nilotze karisma, egia da, zerbait positiboarekin. Bai. Horrela asko pentsatu gabe, karisma, ka guai. Ba, uste oso interesgarria dela. Nei, eta egoitz, ez dakit baino lehengo, baina egoitz, printzipioz aurrekoan, zu karismaren aldeko zinen, edo aipatzen zenitun... Nik hartzen ditune, Isa Calderon Oida. eta Lucianik Marren, podcasteko kontuk. Aile bai ikartzete, markatu, ikartzete gauza positibo ez da uste dela, como, hauek esaten zuten, ez, zer da ederragoa, persona eder bat edo persona karismatikoa bat. Hau esaten zuten, eske gauzerik ederrena da persona karismatikoak. Karismatiko bat zeinak liluratzen zaitun. Eta horrek bihurtzen zaitu oso erotiko, oso follagarri, oso zurekin bat egin nahi izate hori, ez? Orduan zentzu honetan ekartzuten, como, zuk ekarrezun definizio honetatik, ekarrezak ez berriro mesa ez, definizioa? Topatu behar dute. Bai. Besteen atentzioa eta lilura sortzeko gaitasuna. Hori da. Eta, karo, hori da jola sozialean dagoen gauza desiragarrienetako bat. Bai lortzea eta baitare jasotzea. Ez imaginatu zaunean, persona karismatiko batekin zaude bereztietan. Bagizu, bere harretak iten zaitu ez oratu, dago movida bat, como oso... Eta orduan ekartzen zuten hortikan, gero egia psikologa honek esaten duna bere baitan karismak ez daukala ezer barruan. Eta bestelako ezaugarri batzu pertsononak baitulak, ontasuna eta zaizer, baitula berentan ezaugarri batzu barruan eta karismak ez. Nik genuen horren harri ikusten, gero egia dena da, karisma izataren kontua daukala kriston boterea eta ekartzen dula, ekarri behar dula beharrez kriston ardura, eta uste dela super zaila jola sozialean arduraz jokatzea honekin. Baina ez ekartzen, nik ez dut ulertzen zentzu negatiboan, ez daizuek? Nik orain zuen zuterakoan, egia da, eztitasun hori nola azaldu ezuen esan dut, ze arriskutxua. Bai, ez da? Claro. Baina, jo... Zane persona karismatiko batekin, nahi zu... Da zoragarria. Da pasada, da txute. Baina, egia da, ostras, orain, kanpotik entzunda, eta pixkatu zuametxa ipatu ezun hau entzunda, esatet, jolin, pues, igual badu arrisku puntu bat. Baina ere amorrua ematen dit. Jolin, zergatik izan behar du arriskutsua, ez? Placer hori, estitasun hori, katxondismo hori, oraintxe bertan, ez? Hitz egiten noan ella, ke mierda, jode, zergatik horrek izan behar du zerbait perversoa atzean edo hutsa atzean, karismak, ez? Ez dut esango psikologoen izan? Ramani ditzen, Ramani. Ramanik esaten duen bezala, jo, zergatik bizitzak kentzen digu hau ere bai, ez? Baina ikus dezaket zer esan nahi duen, baina ez dut sinetxi nahi agian beti egon behar dunik hori, ez? Zaude pertsona karismatikoak zintzoak eta fidelak hortara? Bai, ni ustez. Ongo dira, ez? Bai, nik nire ustez. Ez da esan persona txarrazen ikan, sino esatetena, personarekin zago gaudenean, dara como ze guapoa, ze persona polita baizik eta ze ederra berekin egotea, eta ze guztat, ze ondo hitzeten duen, eta dizu, hola nolabait, atontatua, bere zeatan. Eta hori, eta evidentemente, eta hori honetik ez da nola plantatu daiteken. Hau da, persona bati hola entzuten gabiltzanean, ditugu barne kriterio eta defensa guztiz jetxita. Ga persona guztiz maleableak. Zaurgarriak, eta hori oso polita, eske zaurgarria gara. Hori da, eta afektiboa izatea hori da, afektatu izan alizatea. Niretzako hori oso polita da, baina denean, batetik bestera eta nola bidakarrean beti, wow, ze botere maila daukazu, bagizu, zer dian beti ametxe dauka karisma eta nik ez, porque ametxek egin dezake hori nerekin, mehizturekin ere bai, eta beti ametxek izango du. Baina karisma du, ero karisma ematen dio jendeak? Porque harremanak ez dira norantz batekoak. Ez da, ezin duzu karisma kamotikan jaso, zu daukazu. Bai, zu erabili.
Bai, baina ametxek badima du karisma, da nik ematen dio Zergatik dalako nik? poterio markatu. Ja, gitan amez. Ja, tokatu zaizu. Edo Zolerrian. beste pertsona bat jarriko dugu. Ez, jarraitu. Ez, ametxek du karisma eta baina du karisma harreman batean. Osea, ametxek du karisma harreman batean. Pertsona hau gabe, beste pertsona gabe, ametxek du karisma. Claro, beste pertsona gabe zu baduzu generoa. Claro, ez. Ja, claro, hor gaude, baina besteak ematen dio ere bai hori. Claro, harremanetan dago, baina, osea, karisma izateak, por ejemplo, bai markatzen du norabide. Niretzako norabide. Bai, Bai, niretzako bai. Osea, bi pertsona karismatiko bali badaude, esplota. Akizu. Edo kristona da. Normalitaten dira takonazoak. Niretzako bai. Orduan zerbait negatiboak inaizea. Bai, niretzako bai. Osea, nik hemen niretzako bueltatuta pixka nik ulertu nun bezala, Ramani Durbasuraren hausnarketa. Bai. Da, osea, zu pertsona bat hartzen badi mazu, ez? Bai. Imaginatu, naizula norbaitek liatu, bai? Eta zer da gustatzen zena pertsonetan? Eta zerrendatu dezakezun bakarra, edo euneko portzentaia handiena baldin bada karisma edo karismarekin zer ikusia daukana, Kontuz. ojito. Hori esaten liatu gau bateako, eta dices, genial. Osea, Bai, tiene bino, una esan carisma- nahi duna da, osea, ez baztea kapazateatzeko ez, ba, jo, eskuzabala da, osea, Ja. ez daukala karismak bere hortan, osea, zein da daukan edukia. Eta karismak, eta adibidez, egia da gero bai hau da, tipo, pandemia garaian, galdetzen badin bazenien urgentzietan lan egiten zuen pertsona batik, claro, jasatzen zenun, ez, zea ikuspuntu superkatastrofiko bat, justo jasotzen zitulako egoera oso larriak, eta egia da, pues, honek izan dula klinikan eta ez, landu dula asko, trauma bat bizi izan duten, ez, pertsonekin, beren bizipenak eta bar, eta beak esan duna da, askotan hori gertatzen dela, osea, sarean erortzen zela, delako pertsona bat, erakargarria, karisma handia daukana, ez dakiz zer, eta horren bidez, ez, bukatzen zu menpeko izaten harreman batean. Eta noski hor, eta ni hor baina pixkatados, perfil konkreto batzuk diela. Claro, igual da karisma da perfil hoien, perfil narzisista errebidez, perfil hoien atea. Edo, ez, bidea, ez dakit, eski, iruditzen zait, osea, pena ematen dit, osea, ala sentitzen dut, porque bai konektatu dut osea, nola da, Ramani Ramani. barkatu. Durbasula. Ramanik esaten duen karisma hortan egon daiteken beste alde mingarria gatazkatsua itxusia, osea, konektatzen eta asko horrekin, baina pena ematen dit hori ikustea ere bai. Claro, esango ez gauza bat, osea, ez agitzen momentuan esaten den karisma garratukan utxa dagoela, karisma balima egoera kompletuago bat, ez da gauza bat, baizik eta ekintza multzo bat da. Alde duzu izendatu ekintza multzo horiek? Osea, por ejemplo, esan dezakezu, karisma daukan persona bate dauka, jo que se, daka elokuentzia, daka hizkuntza bat ez gertukoa, begiratzen zuzenan begitara eta irrifar txikia egiten dizkizu. Bagizu, ezaguarritu daiteke guzti hori. Bai, baina ez da- eta ez da- hori ez da utxe egotea, da ezaguarri multzoa zeintzuk horienak eragiten du karisma. Como, por ejemplo, da persona justu bat. Justizia dago eraikita kontzeptu askorekin. Justua zeren ekintzabak egiten ditu eta horrela jokatzen du. Bai, Orduan, igual ez ditut izaproposak ere, hain zuzen ere justuak badauka konnotazio edo zerbait positiboa dena, ez? Balio bat, Justizia. atzean. Claro, justiziak, nik behintzat niretzako justizia desiragarria da. Ez? eta, Osea, por ejemplo, pertsona jarriko bagenu karismaren atzean plazera, dela bere barneko balioa, plazera eragitea, izan utxutxean, daiteke. osea, bai bino, plazera eragitea, da plazera eragitea, hoi da, Osea, definitu beharko justiziak genukeena. balima daukatzean balio bezala ekitatea, eta ekitatea da balio supremo bat, plazera zera ez da izango balio supremo bat. Baina Goi mailako karisma, plazera. bai, baina karismak plazerra du, osea, nik karisma Helburua. erakargarritasuna baldin bada, Gozagarritasuna izan dezake. Ez? Mm. Ez dakit galdetzen dizuet, Osea, diot, eske ematen du dagoela hutsa eta ez dela una Iruditzen zait kaskara oso bazia. zaila, osea, entzuten oso zaila karismaren atzean plazera bakarrik sartzea. Iruditzen zait pixkat... Ostia, justiziaren atzen gauza asko sartu ditzakegu desde egoa elikatzea, baita ere egon daiteke. baina bere hortan, gauza bat, hemen joan naiz pixka berri nire Platon maitera. Gauza da, justizia definizio bezala, eta beste gauza bada, justizia nola egikaritzen den egunerokoan, claro. baina justiziaren ideia puruak ez du egoa. Osea, guk justizia, karismaren ideia puruak ez du balio positiborik bere hortan. Gustagarria izatea izango litzake. Bai, hori da, osea, besteengan, ez, Bai, sortzea hori da. erakarpen bat zurekiko. Baina hori zerbait txarra ere ez da. Ez, bino, bere, osea, ez badaukazu besterik, ez? Vale, Osea, nahi duen esan vale, da, claro. Ez que ez dakagonean besterik egia da.
hor... Utxunea dago, bai. Claro, bueno, Ez dugu gure artean utxunea soluzionatuko dago. alare, Ez, baino, bai, claro, osea, denok nahi dugu gustagarriak izan. Puntu batean edo bestean. Hombre, esango ez du. Horrekin goaz, ere Claro, bai. hori da. Orduan, bueno, dena bakagu karisma nahi hori. Ez, hitz egiten ari garen enean, bizkat filosofeatzen. Orduan, egongo dira pertsonak hori elikatu nahi dutenak etengabe behaien utxineak betetzeko? Claro. Edo incluso egongo da jende bat egiten duna hori dena nahi gabe, porque bere izakeraren parte Claro. da, eta listo. Baina Eta da pertsona inkontzienteak bat hor- ez da gizer, eta era parte eza persona superkarismatiko bat. Eta bilatzen dezuna, bilatzezu beste personak makurtzea zurekiko, bilatzezu botere izatea, ez, zure izakeraren parte esanguratsuak daudera ikita elementu batzuin zintzuk karisma ematen ditzuten. Eta horrez dago, ez dago juiziorik horren gainean, da, como, bada, gazu botere, osea, akumulatu ezakezu botere asko, eta hor dago responsabilidade eskaera Hori da, bat. bai, eta askotan ez dugu ikusten, ze baldin badago inkonstientea asko jokatzen hortan, pues nik nahi gabe egiten dut, ez naiz konturatu, bale, perfecto, baina guazen inkonstientean dauden patroi batzuk jartzea konstientea, mailaren gainea esateko, bale, pues hau ondo emate zaizu maitea, eta orduan zerbait egin behar dugu honekin. Ze bestela, ateatzen zaizu, pues, zure itzalak hemen, eta hartzen dute karisma horren gidaritza, eta hor arriskutsua izan daiteke. Nik uste dut, azkenean lidergotzan edo pertsona karismatikoek baduten potere hori, pues, jerarkia hortan, porque jendea erakartzen dute, uste dut horren jabetasuna importantea dela kontuan hartzen, naiz eta ez egon ados, edo nahi ez izan, edo behintzat jakin eragiten duguna bata besteari, nik uste dut interesgarria dela, eta hor kudeatzea, beti ezin dugu jakin zer eragiten diogun besteari, Claro. baino bai jakitea, bueno, ze emanatzen dugun pixka bat, ez? Guztiz. Zuek inoiz topatu zeate, izan zute zuen bizitzan pertsona bat, esan zutela, eskerrak gaur egun, bueno, igual indikan dakazute zuen, eskerrak gaur egun ez dagoela nire bizitzan. Vale. Osea, tipo, olako... Persona toksiko bat, ez karismatiko bat. Hemen gero sartu gaitezke beste batean dela, toksiko gaur egun denari deitzen dio, osea, ez? Pertsona Ja, toksiko eske eta ni pertsona nago- vitaminak... Ni termino horrekin nago... Vale. Explika, hau interesgarria da, hau gaina, bai alde batera, pertsona toksiko eta bai pertsona vitamina. Osea, Claro, ez da, hola... horregatik. Osea, hor, niretzako dira, pues, jartza ditugunetik eta gelditzen dela super ondo, esatea, toksikoa naiz, bueno, hori justo... Ze guai! Toksikoa zara, pertsona hau toksikoa da, eta ni vitamina naiz, edo, bueno, bai, pues, gauza hauek nik uste dut oso polita gelditzen Ze direla. jendek esaten dugu bai vitamina nahi. Marian Rojas ez Hori da, papel. ja, bera Ze esango. jende ridikulo esaten dugu bere buruan inguruan, por favor. Bueno, baina toksikoa egia da asko erabiltzen dugula, ni Bai. ez nago ados, uste pues, berriro ez, etiketatzen dugulako Bai. pertsona bat gauza zehatz batengatik eta berriz ere, osea, uste eta harremanen konplexutasuna ikustea importantea dela. Eta bai, harremanetan gauza mingarriak, kaltegarriak, eske toksikoa, zakiten, niretzako da hitz bat eramatea harremanera ere... Bai, da kimikatik andatorren, ez? Bai, iruditzen zait oso, ezkutakoa, gaina ya está. asko eman diogu forma oso Bai. zehatz bat, toksikoa da esatea hau, eta ez, pues igual momenturen batean nik esaten badut, ez dakit, zerbait toksiko bezala hartzen dena, ja toksikoa naiz. Claro. Benetan. Claro. Nik uste dena dakala bere kontekstua, orduan bai, pues harreman batzuk oso gatazkatsuak dira, bata besteari mina ematen diogu elkarri, edo mina asko jasotzen dezuregatik, eta nik ez dakit hortikan irten, eta kosta egiten zait, bale. Bai. Ni horrekin, bale, baina horri deitzea toksiko eta gainera pankarta horrekin jutea, uste oso simplista dela, oso simplifikatzailea dela. Bai. Eta niretzako hemen da beste alderdi ere, eta igual da pertsona vitaminekin dela, ez? Osea, pertsona vitamina dira egunak zoriontsuago, ez? Egiten dizkizunak. Ja. Eta juten zera baiekin, eta eta jose, pues, osea, igual harremanetan ere badaude momentuak eta egoerak, eta igual egun batean hau pertsona batekin, eta gaizkiatea naiz, bino beste arrazoi batzurengatik, eta horrengatik ja pertsona horrek ez dauka baliorik, osea, ez? Ere dela pertsona kategorizatzeko moduan, pum, osea, eta Claro. dela oso neri on edo kalte egiten dian arabera, eta orduan hor nun dago harremanaren ardura, ez? Claro, eta zu baldin bazera nere pertsona vitamina, pues igual momentu batean esatezu blokear.
O sea, porque claro, egongo naiz, hola. O sea, Nago, segun zein naizen. bai, Orduan, mundu berri da deskubritzen, nik honekin. Nekin zegoela jende bat vitamina. Osea, deitzen, jende dago liburu toxikoa, bat. bai, Liburu bat dago. Hori bai, banekin, baina, osea, nik toxiko ditzen nion persona bat zeina dagon, pues jo que se, etengabe pegak ateratzen eta da gaina como ez giro txara jartzen du eta osea iluntzen zaitu eta eramaten zaitu behera tal. Eta evidentemente horreitzen zaitu ni ditzen nion bentsat como persona toxikoa eta bietzen dut mozin min emate eta hola. Da evidentemente testu inguruzaz batean egite ditu gauza horiek eta egite ditu egiten arrazoi batzungatik eta probablemente bere ondo ez egin zer ikusi dauka. Pero nun kategorizatzen como eta hau da toxikoa, sino bueno, pues gaizki egiten duen, ez gaizki egiten duen persona bezala, pero ez como real persona toxikoa eta persona vitamina da animatzen dira zuzen ere pertsona vitamina, osea ez dut inoiz ulertu hola mundua eta na flipatzen jendeak erabiltzarekin, porque da kriston zamatxoa kategorizatzailea, ertxagarria, simplista eta ez du zertan laguntzen kudatzen harremanak. bai. Nik uste dut gainean jartzen gaitula ere biktimismoan, ez? Ni eske ezagutu dut pertsona toxiko bat, vale, eta zu ze pixu zenun harreman hortan. Ez kendu, zu ere protagonista zara, zure bizitzaren protagonista zara. Orduan, bueno, guazen ikustea zer gertatu dan, zer gertatu zaizu zuri hor, ez? Ez besteari etiketa hori jartzen dut, eta ni vitamina, biktima, ez? Edo bestela, ez? Zu zera vitamina, etin naiz hemen, ezer, zu ere zara. Orduan, nik uste importantea dela ere, etiketa horiekin uste kentzen garela erditik, kentzen dugula gure ardura. Bai, gure ardura eta gure huella munduan. Eta importantea da hori ere berreskuratzea. Bai, agentzia hartzea. Hoi da, evidentemente. Claro, egin dezun galdera horri eutxiz, igual, ekarri nahiko nuke, eske usten dezuk aipatu nahi duzun kasua eta gatelak zer ikusia gehiago komunikazio perversoarekin. Ekarriko dut, como ze batzuk tip batzuk definitzeko? Sarratxo bat iteko. Osea, bai da, ni kontua da, eta dau berriro Ramanira, doktor Ramanira. Bai, zure gaurko doktora izarrera? Osea, bai, esaten duna da ez, orokorrean edo gure harremanen euneko berdin zaitez, 99-99 zehatuta, pertsona bakoitza bere ez, bizipena ditu, batzutan ezintasunetik ez da zer, baina badago portzentai oso txiki bat pertsonena, eta dia, psikopatak, perfil narzistak eta esaten dula, eta berezea eta bere esperientzian eta esaten duna da, gero eta urrutiago beto. Eta zentzu honetan komunikazio perbersoa betetzen dune personatek ditu, bueno, komunikazio perbersoa ditu hainbat ezaugarri, ez? Gero, karo, hau egiten, konturatu naiz, nik agian baten egin izan dutela, eta hemen topatzak zure burua, ez du esan nahi zuzenikan persona bat perversoa dena, narzisista dena, ez. Osea, persona guztiak izaki komplejuak, dituguna momentu oso zehatzak, eta gaina dituguna tresnareko eskasak orokorran. Hortaz, erabiltzen ditugu, eskura ditugun, eta ikasi ditugun gauza asko lehen odonak ondo esan du bezala, ez? Hau da, segun eta ze biografia izan dugun, tresnatzuk edo bestatzuk eskuratu ditugu, eta agian horiek kategorizatu ditezke nolabait komunikazio perversoaren barruan. Eta zentzu dira, bale batetik handa komunikazio zuzena baztertzea. Hau da, ez hitzik erabiltzea. Mezua ez delargia eta galderak erantzuten ez dia edo zehaztasune gabe aurkezten dira, ez? Gero beste gauza bat ere bai, beste elementu bat, hizkuntzaren deformazioa, bai? Pues erabiltzea tonu hotza eta desprezio puntu bate erabiltzea, ez? Beste gaitza oso simple esaten, eta hau da, hemen honen ingurun dabe, psikologiko liburu iratzeke, pero bueno. Nik nahi zure adibidea jartzitut praktika. Nahi zu jutea... Elkartu bi eta gero jarriko eta adibidea bat. Bale, pues venga, botagut beste bat eta zuia ekarri, bale? Beste ez daugarri bat erabiltzea, sarkasmoa, umorea eta mespresua. Mespreso erabiltzea. Bale, egia erdi batean dago eta fatxala hainketa humoritsu batekin, baina azkenean mina atorratzetik, ez? Hasieran biktimak onartzen du, baina azkenean jazarpen horren eragina barneratu egiten du. Hemen, hau da ere, oain enaiz gogatzen izena gero bilatuko dut, beste autore batuk intzun honen inguruko lanketa, eta berdina honek ere lan egiten zuen, bikote harremanetan, trauma jasandako batez ere emakumeen kasuan, eta hiru hauek elkartzeko pixka batez, da imaginatu, zure bikoteak aizaitu ez esplizituki, zurekiko errefuxa erakusten demo guztian, bai? Eta gutxi esten, sarkasmoaren bidez, dakizer, eta ze jakingo du honek, ez dakizer. Eta gero, biktimak konfrontatzeko momentua saiatzen denean topatzen, zerbait gertatzen zaizunerekin ukatu egiten du. Orduan, ni zergatik esaten zuei. Claro, ez dago ezer, zu ezintza ezertara heldu, ze berez ez du ezer esan. Eta denbo guztian daude horrelako zea sutilak. Eta ez dakiz iritsi gehan, eske, nahi gertatzen zena da, oso ongi daki dela, zer hitz egiten du minok, gero ez dakit sailkatzen zeatan, ez, bloketxotan.
Bino, gero gertatzen dena, claro, beste pertsonak ez, desesperazioz azkenean aserretzen baldin bada, edo erantzun txarra baldin badu edo, berriro errua kanpora botatzen da, ez? Bez nola jartzen zean? Hori da. Eske histerika bat zea, paranoia egituzu, eta bar. Bai, eta hau da beste kontua baita ere daukana komunikazio perversa dela gezurraren kontua. Ez, gertakari bat seinalatzerakoan, derrepente gezurrakin erantzutena, eta inkluso hemen leheno baita ditzen dundua, gaslightingaren kontuarekin, hau da, derrepente sentiarazteazu eroa zaudela. Bai. Ez, igual, magun gauza bat eta zentratu zehala, eta hori ikartzerakoan, batean hori ez onartzez aparte, zu erotasunetik gertuko katzen, bai, zer nola, zaiz esaten hori ez da posible, ez zure imaginazioa eta bar. Beste kontu bat ere bai, pues paradojen erabira izaten da, ez? Pues keinuak eta tonoak eta bar erabiliz, bigarren mezu botatzea, hau da, erabiltzea, ez? Bi esanaiko metaforak eta bar. Baita ere, deskalifikazioa, simplemente, deskalifikatzea da komunikazio perversoaren parte, ez? Biktimaren beraren balioa txikitzeko. Baita ere dago beste gauza lehenozuk komentatu jazuna, eta da klasiko bat, bortiztasunean dela zatitu eta garaitu, hau da, bi persona ondoren bate balima eta zuzeirugarren persona bat ez daubena ados zure menpeko dagoen pertsona hori askatzen dabilelako, hori zatitzea eta bi personaiek kontran jartzea. Ez demagun zue biek, amets eta hola nire menpeko, naizela berekin perversoa, eta zue bieko esan dure baten zatela, niretzako hori arrisku bat da, zeren agian beratzea egiteke, nire eraginpetikan, orduan, zatitze hori nola, zue biek kontran jarriz. Eta bukatzeko, azkenengo da, aginte inposatzea, ez? Nola, beldurra eta sumisoren bidez. Hori heliak ezaguarritxo batzuk, karo, ostra, zer egin horrelako kasu baten horren gaudena, zer egin horrelako jendearekin, eta zer egin, bat gu konturatzeko eta hortikan askatzeko, zeren da zaia. Menpeko harreman baten zaudenean, horrelako kasu bortitzaten aurrean. Nik uste laguntza eskatzea, askotan esaten dugu, ez? Konturatzen garenean hor gaudela, eski bakarrik ez goaz oso urruti bizitzan, orokorrean, orduan laguntza eskatu aldegun heinean. Eta laguntza izan daiteke laguntze instituzional bat, edo ondokoari laguntza aldegun heinean, eta batzutan gutxinaka egiten dira bide horiek, ez? Baina eski argi eta garbi ikusten da horre pote harreman bat, zeina berez, bikote harreman batean edo laguntasun harreman batean, izan marko luken parekoa, ez? Berez, horizontala, baina askotan ditugu hainbeste zauri gure lehenengo harreman horietatik, ez? Jerarkia hortatik zen, gu gara aurrak eta heldu bat dago egon behar izan zuen, edo akaso saber nola egon zan, eta hor ditugu zauritxoak, orduan askotan juten gara hori erreproduzitzen, ez? Eta bilatzen ditugu pertsona batzuk ere dituztela zauritxoak beste poloan, orduan elkartzen gara, eta askotan hor ikusten dugu gure burua harreman batzuetan guztiz aldrebestuak. Eta, karo, eske niri perverso hitza asko gustatzen zait. Uste dela hitz bat superpolita. Perverso hitza, eta oso potentea dena, eta, eske perverso potere handia duen hitz bat dela. Eta askotan, zuk esan duzu bezala, askotan ditugu olako edo izan ditzazkegu horrelako gauzatxoak, deno ditugu zauriak. Orduan, ez badu nahi norbaitek zerbait egitea, igual dago jende oso bila manipulatzen oso txiki. Nik ikusi dut nire burua manipulatzen urte askotan, eta horrean ikusten dut esaten, wow, nik esaten dire lagunei oso ona naiz manipulatzen, oso ona izan naiteke, porque, nire inguruan egonda manipulazioa, eta egonda manipulazio txikia eta zutila, baina egonda. Oso kotidiano dain zerbait hori, eta egiten torrela, eta ni manipulatzaile emozionala oso ona izan naiz, eta eskerrak orain ditut beste tresna batzuk bizitzari aurre egiteko, baina eske ez banitu lortu, horrela jungo nintzen, porque oso tresna ona da momentu batzuetan. Orduan, hor baldin badituzu tresna horiek, komunikazioan tresna horiek, manipulatzea, harremanak etetzea, gaslightinga egitea edo dena delakoa, hori dakagu, orduan, askotan zaila da besteari erakustea begira hau egiten ari zara. Hori ere egin dezakegu, nik uste, baina oso zaila da. Besteari ikarri, informazioari ikarri egiten zabiltza. Begira hau gertatzen ari da, hor gertatu daiteke ez ikustea, noski baietz, edo flipatzea eta esatea zea kontatzen. Batzutan gertatzen da, ostras, bale, eskerrik asko,
igual ez horrela, ez? Igual da, eta gero, ostra, pues egia da. Hau egiten ari nintzen. Eta hortikan, pues, erreparazio bat egiten da. Baina nik uste importante dela momentu hortan, pues, hor baldin gaude hori jasotzen, pues, gure burua zaintzea aldegunean, eta pues, aldegunean hortan askotan egin behar dugu iez, laguntza eskatu, bueno, pues, aldeguna. Eta gauza bat nahi zuen galdetu. Eta hori gidetikan kanpotala. Zer egin ikusten duzunean persona atorlako harreman baten sartuta? Eta osea, bueno, sin más. Bai, da gure sarrerako testutxoa pixkatola zen. Bai, Osea, hori da. norbait, hau da, ozeko aztiaren alegoria Bai. pixkatori da. Osea, da, Dorotik bide guztia egin arte, ez da kapaz ulertzeko berak daukala gaitasuna etxera bueltatzeko. Osea, izkipuina ziren, Glindak esan izan balio, etxera bueltatu zaitezke, Dorotik behituko zen baden. Ja. Ez, baina galdera zuzenan botatzea izuet zere, ingo zenukete zuek horrelako kasu batean. Osa diot, jakindare beste persona probablemente zula, pertsona horrek ez zula zure begirada berdina, eta gaina bizitzen hariko da, baina dago guziz beste pertsonaren eskuan, eta berez hori propioen gatikan ere bai, igual dakalako rol super zaintzaile bat tazagizer, ez du ikusi nahi hori ere. Claro. Eta argik ikustezu da hola harreman violento batean, Ja. Nire etortzen zait zerbait ez dena inon hartua esatea, ez dakit esan edo ez. Ai, esan, Bota. favorez dena. Nik askotan esaten deno dakagula gure momentua, eta batzutan ez da sinesten, batzutan esaten dut, edo batzutan esaten diot nire buruari, baina bai sinesten dut euneko oso altuan, eta batzutan horrelako lagun badakagu, horrelako bizipenetan dagoen lagun badakagu, eta nahi dugu lagundu, egiten dugu aldegun guztia, ematen dugu gure dena, eta ez diogu laguntzen, osea, ez diogu laguntzen ateratzen, ez? Eta igual urteak pasatzen dira, eta berak egiten du bere bidea, eta bueno, pues igual pasa behartzun guztia. Hau esaten dudanean, niri ere jartzen zaita zala horrela, ez? Osea, tentxatu egiten zait, porque osea, nire hitzetan agian dago justifikatzea pues, bortizkeria edo eta ez da hori, baina bai askotan lagundu nahian ez dugu laguntzen, eske ezin degulako askotan bestearen bizitza, bueno, askotan ezin dugu inoiz egin bestearen bizitza, ez? Aldegu hor egon, ondoan eta hemen nago behar dezunerako eta lagundu aldegun hortan, eta batzutan behar baldin hartuta atera, hori ere egin dezakegu kausu zehatz batzutan. Baina bestela da egotea ondoan. Eta ze gertatzen da, ondoan gaudenean, horrelako egoera bat bizitzen ari den pertsona baten ondoan gaudenean, batzutan ere oso zaila dela ondoan egotea. Ze igual beste pertsonak laguntza eskatzen du, kasu batzuk daude, ez? Jo, begira hau pasatzen ari naiz, ezin dut gehiago, aterako naiz hemendik, laguntzen dugu, eta bueltatzen da. Eta horrela urteak, eta aldiak, eta urtean 3 aldi, bueno, ezakit, ez? Eta orduan, karo, guk sentitu dezakegu hornek handia ere bai eskila ezin dugu, ez dakit zer egin, ez? Orduan, hor, bueno, pues batzutan aldetzen gera, hor gauza asko bizi ditzazkegu, eta horregatik nik ere ikusten dut, ikusten dut lanean eta ikusten dut bizitzan, deno ditugula gure denbora, pues, esan duzun bezala, Doroti, pues, batzutan bide bat egin behar dugu, oso mingarria dena, iristeko toki batera esatea honeaino. Eta hori esaten dut kontu handiz, porque egia da, osea, niri bihotza ere buelta bat ematen dit, ze badakit ez dela errexago esatea, horregatik askotan ez dut esaten, baina, bueno, bera bota dit. Ez dakizte pentsatzen duzu. Esan duzunarekin, osea, gero uste dizute, baina guziz bat, eusten dut, osea, esaten den gauza bat oinarrizkoa dela, como ezin dezu bere erabakia zuk hartu, orduan, persona horrek hartuko erabakia, eta bitartean egon inguruan, eta ez da izerban, karo. Eta bihurtu gabe, egoera honetan, inundik inora protagonista, eske egotea zaida putada bat. Osea, zai egotea da faena bat. Zeren dagazu beldurra, dagazu amorru pila bat, dagazu amorrua, eragiten du narekiko, eta itare jasotzen dago narekiko baita zentzaren zen, ostia, tia, eta harremanak apurtzen dira hor, eta... Apurtzen dira, neke pila bat, suntxitzen zaitu askotan, saeker asko egitituzu, desgastatzen zaitu, eta esazula, ostia, eta ematen dizu gogoa, zentzu paternalistenean, hartu persona hori eta ateratzeko atxe hortatik, punto, esan, jazta. Bukatu da rollo guztia. Eta hori ezin dezu egin, porque evidentemente ez dago prozesua, hor dagona talka, eta aina talketzen guzu,
bez? Osea, sartuko zen nukleo horretako biekin izango zutak, ez? Baina da jodidoa, oso mierda. Esa dizut mierdagoa da egotea egora hortan, eta mierda da kanpotik ikusten, baina okerna da egotea barruan, ez? Baina nostra, da uste como gauzatxo hori de, bale, eta ziten dugu, eta inoiz ez autopatzen aquel de su ex máquina, en plan, eta hau da soluzioa, gizu? Claro, es que gizartetan askotan, esango gaur egun, porque gaur egun bizigea, baina bilatzen dugu soluzio bat, zehatza orain hemen eta ja, eta egoera komplexuak ez dute, batzuk izango dute, baina orokorrean, dena da prozesu bat, lanketa bat, ibiltze bat, eta askotan, zer egiten dut? Pues batzutan da, egon bargera, bizi behar dugu, ito bargea horrekin batzutan, eta karo, horregotea da oso zaila, da oso mangarrea, orduan, laguntza dakagunean, saedea dakagunean, pixkatera mangarriagoa egin daiteke, baina bai batzutan, egon bargera, egoera mingarriak, mina dagonean, mina biziko dugu, orduan, mina bizitza ez da, erresa, orduan ateatzen zaigu, benga zer egin dezaket, soluzioa, mina kentzea horrelako egoera komplexuetan ez da erresa. Eta batzutan ez da egin, orduan da, nola eraman dezaket nik mina, aldudan bezala. Mina eramaten dugu aldugun moduan, orduan, bai dakagu, ez dakizuei gertan zaizue, baina fokoa oso jarrita soluzioetan, ez? Eta askotan desarrollatzen ditugu ideiak soluzio baten bila, eta ez dugu topatzen da orduan ataskoa. Eske gaude bizitzen. Eske ez gaitezen ataskatu, porque bestela itotzen gara, orduan, gaude toki mierda batean, guztiz mingarria, zer behar dut nik hemen orain. Eta hortikan ikuste bestera batera bizitzitula gauzak, eta ez goma batekin bezala, borratzen dugun hau, eta hurrengo pausoa. Osa, egin duzun galdera, zer behar dut nik orain hemen egon alizateko. Mierda hontan, hemen egon alizateko. Hori da, porque bestela beharten da bukatu. Claro, vale. Ez da, como, hemen zaude, zer behar zu hemen egoteko, ez? Eta da guapísimo. Claro, da, esatea, hostia. Pues behar dut igual, norbet entzungo, behar dut, en plan, norbete esarkatzea eta goxo gotenekin sofan, ez da peleat ikusten, porque da mierda bat. Eta nahi tengo nola. Ez, pero en el orain eta hemen egoteko. Ez en plan hau bukatzeko. Bukatuko da, bere denboretan. Espero ezagun. Edo ari naiz bidea egiten bukatzeko, baina ez da erresa. Hori da, bai. Ez da erresa. Eta horrelako harremanetatik irtetzea ez da erresa. Eta, bai, hori, esan duguna. Bai, nik, bain berriro bueltatuta zera, Kartara? Perfil narcisistara. Nik bai izan ditut nire bizitzan, esan nuke bi pertsona, baina pertsona bat oso argi identifikatzen dut, eta bain gertatzen nahi zeten, plan ez, nik, leheno aipatu zela ez, nik hor zeiten un egoera hartan ezak zer, baina bai, pertsona bat berezik izan dut, ez dut nahi hola zehaztasunik eman nahi, bino, bueno, talde batean, ginen pertsona desberdina, behakin harreman estua geneukan bizpairu pertsona edola, sentitzen ginenak azkenean egoeraren oso menpeko, sentitzen genula, beharra zegoela, ez? Baleno pixkat egoitzek esan entzuna, gure arteko lotura berak izan behar zuen, gure artean harremana estuago egiten baldin bazen edola, berak tartean sartu hartu moduren batean, oso komodo zeon, gatazka baldin bazeon, bera sartzen zen bideratzaile lanetan bezala, bino berak meritua berari eramateko, eta orduan ez beakiko harreman estuago izateko, eta niretzako hor guri gertan zitzaigun asko zen, klaro, gu pentsatzen genuen, bakoitzak nahi zula horrekin bukatu. Bai? Esaten zuen, eski iguala honek ez di konpensatzen, ez dute meneon nahi. Bino beldurra zen, eta pentsatzen genuen benetan, eteten bat zen, bakarrik geldituko zena, zela ni, edo, bestea, edo, eta goatzen nahi zenik, bukatu zenean, ez zen, igual ez zien, ez da bi aste pasa izan zela, behitu genuen elkarri, eta esan genuen, zela saitua, zerken dugu gainetik, eta gauzak, hola, oso sobredimensionatu da bezala, ez, jorrada gertatu, eta batian ematen zuen, nik bizinun oso gaizki, batian ez, mundua bukatuko balitz bezala, tontakeri bat esateagatik, eta bai dut, eta orokorrian ez gertatzen, eta ez, bino, bai dut, segun ze rasgo ikusten dituan pertsona batzutan, da, bueno, jatorra izango nahi ezakit zer, baina zurekin harremana ezakit estutu nahi dudan. Ja. Eske ikasten dugu bizitzako bizipen guztietatik, orduan, eske erabili behar ditugu gure limiteak. Netzako da, hain polita, nik ere ikasi dut, hostiaka. Izan ez asko fusio natzekoa, eta hor gertatzen diren gauza askorekin.
Eta gaur egun da inpolita esatea, hemendik begiratuko eta harreman hau, ez? Eta jungo naiz ikusten, eta igual ez pues limitea jartzen, eta bai, superjatorra zera, eta ze ondo, baina igual honeaino, eta eroso nago, eta ikusiko dut, ez? Bueno, gero patroiak daude, ez? Dago jendea gehiago limitea jartzeko, igual, pues, pertsona horiei igual da busti zaitez pixka gehiago, begira ere ez polita den. Baina nik ustete askotan ez dakigula jakiten nola erabili gure limiteak, ez gertatzen da ezetz esaten dugunean bizitzan. Katastrofe. Zuzea meltzurra, ez? Orduan, bueno, pues horra askotan, bai, eta azkenean tragatu ez genuen nahi asko. Agian azken hausnarketa honekin utzi beharko du konversazioa, zeren bagoazia denbora desente. Orduan, bukatu baina lehen dona, eskatzen dugu gonbidatuei abesti batekin izteko, eta kontu izan dela denboraldiko azkenengo episodio. Hortaz, ez zukitxiko ez du, denboraldi hau, abesti honekin. Ja, eske ni naiz oso abesti zalea, eta orain, bakarri dakat abesti bat buruan, iruditzen dela, igual, oso kontestutik aterata, baina hau ateratzen ari zait, igual mobila ez dira zuen usten begiratzen, ez? Esango dut? Esango dut abestia? Medio kilo de fresas, ezagutzen duzu? Medio kilo de fresas. Jarriko dugu. Eski abesti hori iruditzen zait brutala, baina ez dakit pegatzen duen. Pegatzen du, zugek hartzen duzu. Bai, jazta. Orduan, marrubi kilo erdirekin magoaz, amets, plazer bat izan da beste demoralditxo. Demoraldi oso bat bukatu dugu. Egotea hemen. Beste behin ere luzatu dugu. Pixka luzatu dugu. Bai, bastoien paloa ja ezagutu duzu, ibilbide guztia egin dugu. Eta urrengo denboraldian elkar ikusiko dugu berriro. Bai, ikusiko dugu. Urtarrietik aurrera, probablemente. Urtarrietik aurrera izango da. Bale, bueno, eskerrik asko duna, hor gurera etortzeatik plazera onden diot izan da. Plazera izan bazu iman izatea denboraldi izten, eta aber ikustean urrengo denboraldia berriz ere. Bale, mi esker. Zorren arte, aio. Tengo ganas de verte, tenerte delante, para ver qué se siente al besarte, mirarte deprisa, comer una pizza y acurrucarnos en el sofá sin prisa. Y ver una serie en el sofá es mágico, y sentir tu pelo rozando mi cara. Y es verdad que no es tan raro, tan solo es lo normal. Comprar cerveza, medio kilo de fresas, porque el frutero las tenía de oferta. Ya ni las lavo, porque me da pereza. Si me entra algo malo, ¿qué le voy a hacer? Y ver una mierda en el sofá es mágico, y sentir tu pelo rozando mi cara. Y es verdad que no es tan raro, tan solo es lo normal. Y es verdad que no es tan raro, tan solo es lo normal.